Hirugarren adar bati helduko dioku, ez? Kasu honetan nekazaritza industrialari alternatiba bat, bai sortzea, bai merkaturatzea eta burujabetza elikadurari lotua eta baita ere kalitatezko elikadurari lotutako egitasmo bat. Bueno, egunon, eta lehenik eta behin esker mile konbidetzeagatik. Eta, bueno, ni saiatiko naiz, ni edo gu, azken finean ez nago ni bakarri, haude etxean jende gehiago, persona gehiago, bertan lanean ari garenak, eta, ni etorri naiz, baina denen izenean, ez? Orduen, gu nik bai azaldeko du, ja, eskala txiki-txikian, baserri batean, ez atzo ni solastu zen makro edo hortan, orain berian udalari dagokionez, eta gu ja baserri edo etxealde bati dagokionez. Orduen, hor ikusten duzen bezala, ekologikoan gaude, gu lehenik eta behin, esnetako behiak ditugu, eta ekologikoan ari gara lanean 2010 geroztik, EH kolektiboan ere, eta Reasen ere parte hartzen dugu. Orduan. Lehenik eta behin, aipatiko dizuen nun gauden, erran bezala Aniz da gure herria, Baztango bailaran, Nafarroko iparraldian, ez? Aniz da, Baztane baditu 15 herri, Aniz da txikiena, gu bizi gara Anizen 30 lagun, eta, gure inguruan, Baztanen gehien bat bizi izan gara abeltzaintzatik, ez? Hor patu ditu da argazki betian behiak, oie dire gure behiak, baina Baztanen batipat batugu ardiek, ez? Ardielatxak, eta urtetik urtera betita behor gehiago, ez? Orduan, egia da gaur egun ja abeltzaintzak garrantzia galtzen ari dela, ez? 6 inguru bizi gara lehen sektoretik, orain dela 30-40 urte, 40 edo izango zen, ez? Etxe guzietan, hemen bezala, ez? Etxe guzietan izein ziren, etxe gehienetan izein ziren hemen bezala behiak, ardiek, eta helburu ezen egunero jatea, ez? Eta gaur egun ja, gehien bat industrializatu de, edo saiatu gara animali mota batekin lan egiten, naiz eta Baztanen oraindik ere badagoen zenbait etxalde diversifikatu daudenak, ardiek eta behiak edo ardiek eta behorrak, ez? Eta guk bakarrik esnetako behia ditugu. Orduan, gure etxean belaunaldi aldaketa eman da, aitezenak bere behiak zituen, esnetako behiak, eta 2000 urtean inguru hortan anaia hasi zen, eta poliki, esnea saltzetik, orain esnea transformatzen dugu, eta ikusiko duzu gero urte horietan ze bilakaera eman den gure etxaldean. Orduan, nor gara, gaur egun aipatu bezala 6 lagunei gara lanean, ez? Gaude bi anai, bi bikote, Arreba, Maider eta Mari Angeles. Orduan, denon artean egiten dugu, lana nahiko banatua dago, baina kontutan hartu behar duzu zer egiten dugun, ez? Alde batetik baditugu behiak, ez? Eguneroko lan hortan batez ere Mikel eta Bio diar dugu, gero baditugu 36 hektare inguru, gero transformazioa eta banaketa. Orduan, denon artean egiten ditugu lan guzti horiek. Orduan, zer egiten dugun, alde batetik esne pasterizatua egiten dugu, jogurta, irabiatua, ez hau jogur nasia da, eta gero baitere gaznak, hau ide gure ekoizpena. Gero, non eta nola saltzen dugun, hau idutzen zaineko garrantzitsu dela, zeren azken finean guk esnea ekoizten ginunean bakarrik, aitak batez ere, esne guztia kaikuri saltzen zion, eta horri igual izan zen inflexio puntua, gero azaldiko dizuet, baina 2004 urtean hasi ginen esnea transformatzen. Eta nik uste, egia da, eskola herrian, orokorrean, esne sektorean gaudenok, gehien bat, enpresa, industria handi hauei esnea saltzen diogula, badire, urtetik urte atratatzen nahi dire, edo jende hasi da esnearen transformazioan, ez? Eta, guk aipatu bezala, ia daramagu iaia, ez oraindik 20 urte, baina hurbiltzen nahi gara 20 urtetara, beraz, ja, badugu, esperientzia bat, eta iduritzen daiko garrantzitsue,
ekoizten dugun guzti hori alik eta hurbilen saltzen, ez? Guk adibidez saltzen dugu eguneko, 50 kilometro inguruan, hartzen badugu aniz oinarri gisa, aniztik Iruñera joaten gara eta Irunera. Hoi da goiti biti gure merkatua, ez? Eta gero, salmenta puntuak edo norat iristen gara, edo ze kanala erabiltzen ditugun, horra ipetu bezala, ez? Alde batetik salmenta zuzena, guretako garrantzitsue den modua da, ez? Alde batetik esne makina, hau estatu mailan izan zen lehenengoa, eta, 2008tik daukegu Elizondon. Gero, bisitak egiten ditugu ere bai, eta, hori uda heldu dela, jendeak, beti eta jende gehiago etortzen da, eta, azkenean noiz baitere muga bai jarri beharko dugu, gero merkatuan, naiz eta merkatuetara gutxiago hiltzen garen gaur egun, baditugu ere bai kontsumo taldeak, hauek astero banatzen ditugunak, denda txikiak, eskolak urtetik urtera garrantzia gehiago hartzen ari dira, eta guretako garrantzitsua da, zeren azken finean egiten dugu urte guztirako kontratu bat, edo 4 urtetarako, adibidez Iruñako udalarekin, eta hori da, badu jarraipen bat, antolatzeko errexago da, zeren, azkenian ere, zu kalkulatu behar duzu, edo prebisio bat egin behar duzu, zenbat esne daukazun, eta nola banatu behar duzun, ez, eta, hori batez ere barazkizalek badakiten baino beki, zeren beraie bai, nola baitere antolatu behar dute aurretik zer landatu, ez? Gero, ekoalde da, elkartu gara, hau Europatik heldu zen proiektu batea, baina elkartu gara ekoizleak, da nolapaitere ekoizleak, ekoizleen elkarte bat, ez da dizuitzaile bat, baizik eta indugu ekoizleak, elkartu gara gure produktua, alik eta, ez urrunen, baina toki gehiagotara iritsi alizateko, ez? Gero, baztanen badago ere baztango zaporea, gutxi gora bera gauza bera da, elkartu gara ere bai baztanengo mailan, baina zenbait ekoizle, eta, elkarren artean salmenta puntu gehiagotara iristeko. Eta, gero, hie dire erabiltzen ditugun salmenta puntuak, eta gero, galdetzen zidaten ja, nondi nora, ez? Atzo haunitzetan agertu zen desazkundea, ez? Hau da, gu bai heldu gara goiko argazkitik, aiteekin lanian aitzen ginenean, aitek bere garaian behiak kanpora ateratzen zituen, baina gero denborarekin, eta inertziarekin eta teknikoen edo laguntzarekin joan ginen, joan zen batez ere aita, behiak azkenean etxean idukitzen, etxetik ez ziren ateratzen, eta gu aldiz hasi ginenean, bi anaia batez ere, modeloa guztiz aldatu dugu, ez? Errandut, belaunaldi aldaketa izan ginule, baina belaunaldi aldaketa zaila da. Aitak badu idea bat eta gu badugu bertze bat. Eta nola, etxean dauden, aserraldi horiek edo, aitari errandi dute orduan eta esne gehiago ekoiztu, orduan eta diru gehiago idaziko duzu, eta gero gatoz gu gieletik eta behiak ekentzera, ez? Hora ikusiko duzu, datuekin, ze aldaketa eman duen gure etxealdeak, ez? Orduan, atza ipetzen zinuten desazkundea beharrezkoa dela eta posible da. Eta, gu adibidea gara, ez dakit denei berdin toki guztietan zabaldu daiteken, baina guk egin dugu. Eta aita bizizetik persona bat, orai 6 gaude. Eta ikusiko duze datuetan. 2000 urtean, 57 behi deizten gintuen, bagenituen 100 inguru. Bakizue behiak denak ez dira deizten, momentuen arabera, ez? Orduan, momentu horretan 57, gaur egun, 2021 eta momentu honetan aigara 26 behi deizten. Lur eremuaz goratu ginen, zergatik? Zeren ekologikoan egokitzeko gehienez izan ditzakegu 2 hektareako. Orduan, 2000 urtean ez ginen betetzen, beraz, hori lortu alizateko, 2 hektarea gehiago alokatu, baina alokatu badakize, nola nekazari beti eta gutiago garen, lur eremu gehiago libre dagoenez, aukero izan ginen, ez? Orduan, gero ikusten dituze, erlazio batzuk, ez? UTA da, Unidad Trabajo Personako, ez? Etxealde 2000 urtean zauden aita eta nire anaia jornal erdiarekin. Orduan, bat erdi. Gaur egun gaude 6. Baina 6, behi erdiekin. Gero, hektareako ere ikusten duzen hola murriztu da zaikun, orduan, gu badugu aukera autonomia gehiago lortu alizateko. Lur eremu gehiago bali badugu, lortuko dugu gure bazkak behi horiek bazkatu alizateko. Gero, utako edo persona bakoitzeko 5 behi, non
2000 urtean 30 behi, eta gaur egun pena ematen dit, ez dela etorri Greenpeacekoa, zenarek emango zituen Kaparrosoko datuak, eta ikusiko zinuten ze aldaketa dagoen olako eredu batetik gurera, ez? Orduan, gero, litro kopurua, ez? Ekoizten ginen litro kopurua, karo, iaia 400.000, gu ginen 405.000 litroko kuota bat. Lehen, bazauden kuota, gaur egun ja desagertu dira, eta dena saltzen ginen kaikuri. Lagun terdikin, gaur egun ja, ikusten duzen bezala, oida pandemiaren urtea, igual aurten gehiago ekoiztuko dugu, baina 180.000 litro inguru. Behi bakoitzak, 2000 urtean ematen zituen 8.000 litro. Gaur egun ez da 6.000 iristen. Claro, data hauek teknikari hartzen dizu eta ez du ikusi nahi ere. Zen beraiek gara dute, behi batek ere ikusiko duzen ze dato dituzten Nafarroatik, ia daude 10.000 litro behi bakoitzeko urtean. Eta gero litro utako, ikusten duz ere bai, ez? Orduan, erran bezala, emango izkizue Nafarroako zenbait datu, adibidez guztiatekin evoluzioa ikusten duz, ez? 1980-tik, bazirela iaia 1.500 guztiategi, egun badire 130 bat. Eta ikusten duzu kuota da esneko izpena guztiategi bakoitzeko, ia dago 2 milioi litro guztiategi bakoitzean. Eta hasi ginen, ez da, 140-120-etik. Gero, beste dato bat, produktibitatea, esne ekoizpena. Ikusten duze, urtetik urtean nola ekoizten ari denez? Erranduten bezala, 10.000 litro behi bakoitzeko. Eta hasi ginen 6.000-tik. Baina, lauetan hogeita zazpien, ez dela urte honiz pasatu. Gero, bertze dato bat, honekin lotuta dagona, pentsuaren konsumoa. Eta horrek dakarren ondorio guztiak. Ez, nondik datorren pentsua, batez ere soja erabiltzen desnea eta haragia ekoizteko. Nafarroan, batez bertzekoa dire, 800 gramo litro bat ekoizteko. Guk, 100 baino gutiago. Eta egin daiteke pentsuri gabe. Hoi izan daiteke ondoko helburua. Eta gu sojarik ez du erabiltzen, baizik eta, Nafarroan edo iparraldean dauden zerealekin, ez? Eta, gero, zer gertatzen da, aipatu zen, pakek egin, nekazal politikarekin. Ekologikoan, ematen du, diru laguntza gehienak ekologikoa gartzen duela, baina hemen argi eta garbi ikusten da, oraindik ere, diru laguntzak lotua daudela ekoizpenari. Guk, kobratzen dugu, urtziategi Kaparrosoko adibidez, baina gutxiago. Ematen du orai aldatuko direla gauzak, ez? Baina oraindik ere, tendentzia hori da, Eta ondarrik, hau da ekologikoaren garapena Nafarroan, 2000-ekan bi ustiategi ginen, o bi etxalde, egun bi gaude. Hau da, 2000-emeretzikoa, baina 2021an bi gaude. Ez dago aldaketarik. Eta bertze sektoretan ikusten moduze ez dago horrelako aldaketa hondirik. Eta Nafarroan edo Europatik heldu dira, erraten ari dira, 2030ko eremuaren 1,25 ekologikoa behar duela. Ez dakit badagoen astirik, atzo ere aipatu zineten 9 urte, astekotan hasi behar da, baina nik uste, nire ustez, ez dakit nola egingo duten, ez? Eta deitu zidatenean, galdetzeko ia posible zen bizitzea, nik argi eta garbi dut, baietz. Hau, aurkeztu ginen Juan Maintxa Orrandieta eta guk, kongresu batean, hobeki ikus dezakegun. Markatu, nola, badut diapositiba hobeki ikusteko. Nola egin. Ez txikitu. Da diapositiba hau. Azkenean, eman ditugun aldaketa guztiak, ez? Aipetu, azkenean, gu etxalde bat gara, egun hauetan gai hauniz mai gaineratu dira, eta gurea nahiko integrala da, ez? Alde batetik ekoizpenetik, eta horre eman ditugun aldaketa guztiak, zenbait aipatu ditut, zenbait onak izan dira guretzat, eta zenbait ez hain onak, ez? Eta diapositiba poster honetan argi eta garbi ikusten da, eman ditugun aldaketak urteetan zehar, bakoitzak, bai ekonomikoki, sozialki edo ingurugiro aldetik ze ondorioak izan dituen, ez? Batzu positiboak eta bestea negatiboak.
Orduan, adibidez, behiekin dagokionez, hasi gara, hasi ginen ekologikoan, gero ere bai hasi ginen, deitzen da pastoreo rotazional edo aldizkako bazkatzea, ez behia kanpora teknika berriak dira, naiz eta lehen egiten ziren, gaur egun ja, ematen du zerbait berria dela, baina lehenakoa itzultzea da, ez? Eta hori guretzat oso positiboa izan da, zen ikusi dugu gure lurrak emankorragoak direla gaur egun. Hau da, lehen erabiltzen ginen, adibidez, Nafarroan modan edo, ekoizpenari bakarri begiratzen badiogu, normalean sektorekoak egiten dutena da, hartua jarri udaberrian, udazkenean hartua bildu, eta neguko belarra jarri, ez? Purina tope badute, beraz nitrogeno asko eramaten du hartua, hori da, ekoizpenik handiena, baina lurra txikitzen duzu. Gu hori kontuetu gara pastoreo unekin, behiak denbora gehiago goten direla belarrean. Eta urtetik urtera ikusten dugu nola lurrak emanko horragoa dire, baina eske behiak ere urte gehiago bizi dire. Ni ez nahi zientzialiari ba, ni ez du dena kalkulatzen, nik egunerokoakin ikusten dut hori, ez? Gero, bertze aldaketa bat egin dituguna, guk homeopatia biltzen ginen, orain fitoterapia, behiak ere eritasun gutxiago daukate. Ez dugu antibiotiko hien beharrik. Ez? Minimizatzen da, gutxitzen da erabat. Gero ere bai, bertze aldaketa bat egin dugun ekoizpenean, izan da, iganda atxaldetan behiak ez ditugu deizten. Eta karo, hori ekoizpen industrial batean ezin da zen ertzen. Eta ez dute errapeko minarik hartzen? Karo, gure behiak 20 litro ekoizten dugunean, edo gutxiago. Eta kaparrosoka pentsatzen du 35 edo 40. Bataz bertze, beraz, batzuk badira isegiago ekoizten dutenak. Beraiek igual ezin dezakete, beraie bazte 3. ordeino batera. Eta gu igandetan, libreago izateko, edo, zure eguna lasaixago pasatzeko, erabaki dugu iganda arratsaldetan behiak ez deiztea. Gero, ekoizpenari dagokionez, hau da, transformazioari dagokionez, egin ditugun aldaketak, adibidez, produktu ezberdinak egin, ora gertzen zirenak, beste urteatean egin ginen izozkia, ora ez dugu egiten, egin ditugu proba ezberdina, batzuk hobeki atera dira, bertzeak txarrago. Baina, atzora ipetzen zinuten bezala, ez dire arroltze guztiak xareto berean jarri bar. Hau da, diversifikazioa garrantzitsua da, bai ekoizpenean, gero salmentarako ere bai. Zu bali badituzu kanal ezberdinak, errexago, hori pandemiarekin adibidez, egin ginuna zen etxez etxeko salmenta. Etxez etxe, atezate ibili ginen, zaborra biltzen biharra, gu etxera eramaten genituen beraien produktuak, ez? Eta, behintzat, eman zinugun aukera horik, zoiak egin duzen bezala, esnea egunero heldu da. Ez da fabrika bezala itxi eta ez da. Baizik eta behiak egunero joan mardu, egunero ateratzen da esnea, eta horri atera bide bat eman marzaio. Ez, ordan, behar duzu egunero, horra aipetzen den bezala, ez, berrikuntza oso garrantzitsua da guretan. Teknologia berriak garrantzitsua dira, baina erabakiak hartu behar dira. Eta hori da igual gure sektorean, orokorrean, ez denak, baina honizetan ez ditugu erabakiak hartzen, eta egingo banu ez, egin behar dira. Batzuk hobeki aterako dira, eta bertzeak, okerrago, ez, baina, hortan ere badugu esperientzia. Eta gero, bertze aldaketa potente bat eman duguna da, plastikoa kendu dugu, gure enbasetatik, kristala sartu dugu, baina, 2020 garrenean, adibidez egin duna da, esnearen botilak berreskuratu. Eta ordaintzen diogu 10 zentimo botil garbi bakoitzarako. Egia da, orokorrean gizartea ez dago pres. Atza ipetzen zinuten ez, aldaketa txikiak eman bar dira, maiskez gaude pres aldaketa txiki horiek eramateko. Bapatean ekartzen dizkizute 20 botilak, batera. Urte guztian ez dizute ekartzen, eta ekartzen dizute 20. Nik behar dutuna da botilak egunero. Horiek berrera biltzeko, berriak jarri behar ditut. Errenot, simpleak ematen dituzten gauzak ez dira inerrexak egunerokoan aldatzeko. Eta, gero goien errekin ere egin ginen bidegarritasun plana, plaka batzu jarri ditugu. Errenot, urtero saiatzen gara gauz berriak egiten, eta alik eta, garbiena edo ekoizten, zen atzora aipatzen zen ekonomia zirkularra, nik uste dut ondakina beharrean guretzat ondasunak direla, purina dela, gasna egin ondoren egiten den gazura ere erabiltzen dugu belaietan banatzeko, beraz, botilak ere berre erabiltzen ditugu, berriz ere salmenta zirkuituan sartzeko, orduan, posible da ondakinetatik ondasunetara pasatzeko. Eta ez du bertzerik, gero bali maduzu zerbait,
Aitzin egin dugu. Mila esker Aitor, oso argia eta interesgarria eta oso kontutan hartzekoa. Bueno, eta azkenengo ekimena, basogintza. Azken aldian, hainbeste entzuten ari garena, ez da? Basogintzaren kudeak eta zein izan behar duen, eta lehengoan nunbaitean irakurri nuen, basogintza izango dela Euskal Herrian eta mundu mailan ere bai, ez da? Borrokagune garrantzitsu bat, ez? Hemendik aurrera, edo orain arte ez bada izan, baina garrantzia handia hartuko duena. Eta hemen ere ikusten ari gara, eukaliptoa, pinoa, basoak, gaixotasunak, atzo Arturo zerbait aipatu zigun horretaz. Eta gurekin dugu Sergio Gallego, Lurgaia Fundazioko kidea da, eta, Lurgaia basogintzaren beste kudeaketa bat proposatzera datorren fundazioa da, eta, esplikatuko digu, horre ere ze alternatiba erreal eta praktiko dagoeneko martxan. Opa, egunon, eta eskerrik asko gonbidatzeagaitik. Azteko, barkamena eskatu beharko dutzuet, nire euskera oso txarra izango da, eta ez izango bape zuzena, euskaldun berriz nazelako, bale? Konfunditzen manaz, barkatu, mesedez. Bai. Estoy metido en la cárcava esta y tendrá una profundidad de más de 1 metro. Irudi horrek dira egunero ikusten ditugunak, eta irudi hori esker, oindala 19 urte, lagun baten artien erabaki ginun, sozeren biko zan, ez? Gabiz galtzen bianuztasuna, gabiz galtzen lurre, gabiz apurtzen gure errekak, eta galdetu ginen, nun daude gure basoak. Ez da guk ikusten duguna bakarrik, hau da, zientifikoek bebai, horlako gauzak ikertzen dabe, eta iazko estudio baten, agertzen zen, ikerketa baten, agertzen zen, marroi baten gauz. Marroi da, gure basoak, iaia ez dekogu basorik, eta gainera basoak kalitate oso txarra daukatena. Eta hori ez dugu esaten gu bakarrik, konservazionistak, ekologistak eta bar, baizik estatu mailan eta erakundeak esaten dutena. Eskumako irudian agertzen da, hori berde da gure basoak, beste dana, berde clarito, ez dira basoak, dira baso landaketak, eta hori buruz, gero ingo dugu berba, eta zergatik oso importantia da desberdintatzea olako bi terminuetan. Hemen ikusten da nahiko ondo, ez? Zein da baso landaketak, eta zeintzuk dira basoak. Hemendik. Ez dakit, zuek mendizialik izango zineten, edo juten zaile nahikotzue mendire, ez dakit nungu ezaien, egia da, Bizkaiak eta Gipuzkoa oso baso oso gutxi dekogu, baina dekogu zuhaitz pilo bat. Hori beti esaten dugu, ez? Zuhaitz pilo bat dekogu, eta gabiz bizi gara, hemendik ez dira ikusten, baina, justo ikusten diren ez dira bertako zuhaitzak, ez? Dira danak, edo, hemen kasu honetan aritz amerikarrak, pinuek, eta bar. Eta zer pasetan dan, olako ekoizpen eredu batekin, dekoguz matarrazak, dekoguz pista ugari, olako ekintza batzuk, eta zer pasau da. Gure baso landaketak gaixoak dauz. Oindala 6-7 urte usteot, heldu zan la banda marron eta la banda roja, eta olako
olako gran gauz ondino. Ondorio bat izan da olako irudi bat, ez? Batean, bueno, azkenen gauz, honek lurrek ekonomia baten dauz, ez? Eta, bueno, heldu da momentu baten, eta hoberena da, ekonomian dako da, dana moztu eta berriro ipini beste espezie bat. Eta irten bidek izan dira, justo, bueno, pasaden aztien hasi ziren Durangaldien, hasi ziren, ja, pestizidak botatzen, ekologikoek esaten dabe, baina bueno, hori handino ez dakigu zer pasauko dan, ez lurretan eta ez erreketan. Eta beste alternatibak ipini dutena mai gainien izan dira, bueno, kriptomeria, hemen gainera Gipuzkoan nahiko dekozue, sekuoia eta aritz amerikarra. Beste batzuk da bizezaten, bueno, alternatiba izan biko da eukaliptue. Honek alternatiba guztiak beti dauz ekonomian barruan. Eta, bueno, gero irudi pilo bat eta notizia pilo bat urten dira en un montón de medios de comunicación, zer pasetan da eukaliptuekin, eta sortu da olako alarma sozial batekin eukaliptuen historiakin. Gero beste alternatiba mota dauz, beti ekonomian barruan, eta da, maderas nobles, ez? Ingo dugu silvikultura cercana a la naturaleza, eta hori oso interesgarria da, ez? Azkenen da, beste balore bat emotea egurrari, baina guk galdetu ginen, eta zekatik ez dugu iten baso bat, ez? Igual da, behar duguna. Ikusi dugu hemen Euskal Herrian, gehien bat, iparraldean, ez dekogu basorik, ez? Dekogu baso landaketa pilo bat, eta igual ez dugu bier momentu honetan beste eredu bat, edo hori guk behintzat da pentsetan duguna. Eta nun gauz, bizi gara leku baten, nun jendie, gehienak, ez dakit gaur egun igual ezain beste, baina ondala 5 urte, galdetzen baginun zein da Bizkaiko zuaitz importanteena edo Bizkaiko zuaitza, pinue izango zen, ume batek esango zuen, pinuak dira bertako zuaitzak. Gipuzkoan gutxi gora bera edo pinu edo aritz amerikarra izango zuten. Azkenen bizi gara leku baten, nun guztetan zaigu pilo bat mendia, guztetan zaigu pilo bat natura, baina ez dugu ezagutzen, ez dugu zaintzen, eta batzutan emoten dau natura gimnasio bat da. Jente pilo bat juten da korriketan, bizikletatan ez dakizer, baina ez dira bizi mendian. Bebai da, historikoki, hasi ginenien, konservazionistak ginen, ekologistak ginen, baina momentu baten esan ginen, ostras, igual protesta oso importante da, jarraitu bigogu kalien egoten, baina, igual momentu da, ez? Zeo ereitea eta un poco pasar de la palabra a los hechos. Eta hasi ginen pentsetan, zer dan baso bat, ez? Benetan pinudi bat, pinuzko landaketa bat da baso bat, ez? Azkenen, ez? Eukalipto edo zein gauzak. Hasi ginen ikusten, baso bat izateko, gauza desberdinak egon behar dira, ez? Ez bakarrik zuaitzak. Eta zer da, emoten zaiguna basue. Gutxi gora bera, ez dakit atzo ez nizteneko, baina gaur ibilizaile berbetan gehien bat, ekonomiko aldetik, ez? Zer ekoizten dugun, ekonomia zirkularra, ez dakizer. Gu gara un poco beste alde batetik, guk ez dugu sortzen ez ebez. Guk ez dugu sortzen ez ebez ekonomikoki. Azkenean guk ez dugu salduko egurre inoz, guk ez dugu salduko ongorik, guk ez dugu salduko paseos, ez dakit nola deitzen dira hoen, los paseos verdes estos edo olako horik, guk ez dugu egiten. Guk sortzen ditugun gauzak, ez dira neurtzen gaur egun. Zeo bi harrapatzea ez da neurtzen, paisaia ez du neurtzen, inork ordainduko du hori buruz, eta hori da beste puntu bat. Eta zelan egiten dugun? Hau da oso importante, guk ez dugu egiten basorik, guk laguntzen diogu naturari. Guk gara un poco humilagoak izan beharko ginen, ez? Guk landatzen dugu lapur bat, kentzen dugu espezie inbaditzaileak, egiten dugu gauza batzuk, baina natura ingo dau bere papela. Eta jarraitzen dugu hau segida ekologikoa. Kriterio zientifiko batzuk bai erabiltzen ditugu. Zelan natura bera egiten dau bere prozesuek, guk
hori, ziztada bat moten diogu. Gutxi gora bera zartzen dugu beti, pinuek orokorren, pinuek edo eukaliptuek kenduta gero, gu hartzen gara ja gure lanak egiten. Irizpide batzuk dekoguz, izan beharko da, bertako genetikakin, bertako espeziak, ez dugu ipiniko sekule una secuoya, por muy bonita que sea, edo ez dugu ipiniko dana jarraian, dana zuzenan, dana espezie bardinak, saiatzen gara beti eitea, apur bat, ikusten dugu naturak zer egiten dauen, eta guk le intentamos imitar. Eta ez da bakarrik zuaitzak ipintzea, ez? Urmaelak sortzen dituguz, gero pistak aldo gunien eta diru eukin ezkero, pistak desegin egiten duguz, eta gero inbat itxaiak, hor dau la Robinia pseudoacacia, horrekin arrazopi bat dekoguz, eta azten gara gauzak egiten. Kentzen aldugun bezala. Hau da, aurtengo irudi bat, eta justo horrek pistak dauz ontxe bertan, ez dakit, makinakin kentzea, eta hasi ginen ja landatzen. Gero batzutan dekogu aukera, ez matarrazain eta gero ez, en un kultibo forestal normal, eta sartzen gara ja pinudetan. Eta igual ez dugu kentzen zuaitzak, baizik egiten duguna da, hil zuaitzak, eta holan, beste modu baten lan egiteko, eta ingurumen aldetik igual asko zobea da. Baina ez da leku orokorrean. Eta zintzuk dira gure tresnak. Hiru dekoguz, bat da lurzaintza, hau da, nola gu ez gara juten edo zen likutara eta azten gara aritzak edo gurbitzak ipintzen, baizik lortzen dugu lurrak, igual batzutan udaletxekin, baina gehienetan izaten da jabe pribatuekin. Batzutan erosten dugu, baina hori oso gutxitan izaten da, orokorrin ez dekogu hainbeste dirurik. Eta hori bai, egiten dugu beti un contrato de cesión de uso, eta horra agertzen da, ze baldintzak egon beharko dira. Baldintza bat oso importante da, guk ez dugu etarako hortik sekule dirurik. Osa, ez dugu etarako ez egurrik, ez, lehen esan dudan bezala. Eta gero beste printzipio oso importante guretzat da, egunen baten azerratzen bagara, eta desagertzen bada lurgaia, lur guztiak eta propiedade guztiak, propiedadek dira palak eta azadak, eta txurrek ez dekogu gauza handirik. Horrek danak jun beharko ziren beste ONG batera edo beste fundazio batera. Eta bigarren tresna da voluntariotza. Gara, gero esango dut zenbakizek, baina orokorrien ekintza gehienak egiten dugu voluntarioekin. Olako momentuek, dira oso interesante, alde batetik, jendia egiten dau lan, eta hartzen dau hau proiektu berantzako, eta beste aldetik divulgazioa, egiten dugu lan, baina bai egiten dugu berba pilo bat. Eta, azten gara kontetan, gure batallak, ekologiai buruz, ekologia forestal buruz, gehien bat, eta bar. Hori, hasi ginen 2002an, gaur egun gutxi gora bera kudeatzen dituguz 550 hektaria, gehien bat Bizkaian eta Gipuzkoan, baina bai Asturiasen, Kantabrian, apur bat Nafarroan eta apur bat Araban, baina oso gutxitan. Gara 510 bazkide, apur bat gehiago, eta zuaitzak ez dakit, hor jartzen da 170.000, baina igual apur bat gehiago izango da. Gero nahiko nuke hori aipatu. Azkeneko urtetan, ez dakit hemen egongo dan bateron bat, urten zan, azkeneko urtetan, olako mugimendu bat, baso biziak plataforma, dauz, Basorra Luzen, Eibar, Elgoibar, Amurrion, Dima, Orion, olako talde batzuk sortu dira, bere herritan, zeo zer eitea, guk deko harreman nahiko estue haiekin, gu ez gauz hor barruen, baina nahiko harreman nahiko polita dekogu, eta ari dira sartzen movimentuak oso potentek, adibidez Zorra Luzen, heldu dira ez dakit, ia egun bat bazkide ja sortu dabe, lortu dabe diru pilo bat erosteko lurrek, dabiz erosten lurrek, udaletxekin dabiz lanien
eta aurten ja aldatu dugu 3 hektarea, ja, bueno, lehen ziren pinuek, eta gaur egun, landatute dauz. Eta, holako movimentu batzuk dabil sortzen, eta gure lana hor da, apur bat, laguntzea, baina, hori guri gustauko zaigu, talde bakoitzak hartzea bere indarrea, eta que cambien por su cuenta. Hau da gutxi, gehiago dauz, baina, gutxi gora bere ikusteko, zintzuk direk gure eremuek. Hemen Gipuzkoan, datu batzuk, hori, Elgoibarren, lehen indot berba pertsona batekin Elgoibarren egon zena, hori, 13 hektarea dekogu, oso politak dira, Altzon 30 hektarea, batzutan dira pribatuek, eta Altzon kasuek dira udaletxenak. Eta gero eta gehiago. Eta hau, para darle la parte bonita y positiva, honek dira emaitz batzuk. Hau da Munategi, hau da Urdaibain, hau erreka oso guapo da eta oso importante, gainera hor dau rana agil, ez dakete, ranita txiki bat oso importante, eta justo hau da limite de distribución, orduan, oso interesante da. Eta bitu, lehen, 2003an dana eukaliptoz josita zegoen, eta gaur egun, 2003an holan ikusten dan, hau da beste leku baten, eta hau da, indala 3-4 aste, holan dekugu gaur egun, ez? Ja da, gutxi gora bera, igual Arturok berak ezio zer esan beharko da, baina gutxi gora bera erreka bat da, ez? Eta hau da, Undabaso, hau da gure proiektu nagusena, hau da bebai Urdaibain, hemen ja gutxi gora bera dekoguz 156 hektarea, gero guk batzutan esaten du, joar, 156 hektarea, gara la leche, pilo bat da, eta ostras, gainera izango da, Bizkaiko bigarren aristi handiena, reservako aristi handiena, joar, baina da, que triste, ez? Osea, 150 hektarea eta gau superposik, eta gero pasaden aztien edo indara 3 aste Kalifornian errezuten, ez daki zenbat 1000 hektarea. Orduan, da un poco también para ponernos en donde estamos. Hemen datu batzuk, eta hau da bere garapena. Gaur egun, hori, 156 hektarea, gehienak batzuk dauz erosite eta gehienak dauz kustodianpean, cesión de uso, eta ez dugu egiten, lehen esan dudan bezala, ez dugu egiten bakarrik landaketak. Bai, aldugunean, eta eskabadora batekin, sortzen ditugu solako potzu txikiak edo esain txikiak. Hemen justo kasu honetan, atzo egon nintzen, eta dekogu 8 potzu batzuk, eta ja dauz superpolitak, egunen baten, etorri biko zaila. Eta hau da, irudi bat, justo voluntarioekin zuetx batzuk landatzen, eta pista hau ja dau konpondute gutxi gora bera, hau da, ondala 2 urteko arrakazki. Eta, zer gehiago, mila esker. Mila esker, Sergio, zuri. Beste alde bat, zer egin daiteken, dagoeneko egiten dena, ez da? Bai. Guantxe azkau 10 minutu edo, hemen hitzein dutenei, behar bada aulkietatik erantzun daiteke, ez da goiko beharrik, baina inorke galderarik edo iruzkenik edo egitean nahi badu, Irati, han? Bai, entzuten da? Bai, nik apuntetxoa nahi nuen pare bat. Usurbildarra izenik, baserri konpostaren proiektua edo abiatzea dana, agarrikan ez dute esan, nik uste ja, oain dala 2 urte edo ja martxan egoteko moduan zegoela, eta zetraba administratibuak topatu dituen, hori azpimarratzekoa dela irutze zait. Zen, leku batzutan jartzen nahi izan, administrazioa eredugarri bezala proiektu hori, eta aldi berean aitzan kristontrabak jartzen, abian jarri ez edin. Seguruna, arrazoi, bestelako arrazoi bat, zuen gatikan, politikoa batik zen ezagun. Eta gero beste apuntetxo bat ere, nik uste esan da, zaborra berdin ordaintzen dugula, baina nik uste ez dela horrela, Usurbildarro behintzat gehiago ordaintzen dugu. Zen egiten alegina eta
oso alde nago egiteko alegin hori eta gehiago albalima da, baina gero ez da reflejatzen ze kuotak ordaindu behar diren mankomunitateei eta GHK-ari. Hor, iruzur eta esango duke harago lapurreta itzela dagoela. Eta nik uste hori salatu behar dagoela. Apa, nik Jauregia etxaldekoi galdera, izena nola dezu barkau? Aitor, galdera bat. Aipau duzu aldaketa generazionala, ezta? Zure aitek ze ikuspegi zeuken eta gero zuek semeek nola aldau dezuen. Eta burua etorri zait, nik oso gertukoa dut abeltzain bat zure aiten eredue daukena. Eta, bueno, beti kejatzen nahi da ze gaizki bizidan, eta beti merkatuk derrigortzen dola geroz tapei gehiago eukitzea, geroz lan gehiago itea, eta baldintzak geroz eta kaskarragok diela, ez? Eta pentsun prezioa iotzen daren asko sufritzen do. Eta orduan, entzuten dut beak esaten duena, eta gero zure eredua ikusita, eta ikusten dut alde hori, eta zalantza sortzen zait, hola bizian abeltzain batek ze freno dauzken zuen eredua pasatzeko, edo ez, zatik ez duen planteatzen alternatiba hoi, lehenik eta bain, bea hobeto biziko dalako, ez, eta gero aparte dauzken onurakin. Bai, arrazoin duzu, eta gure alderdien ere gauz bera gertatzen da. Nik uste, ni ez dakit zergati den, baina ni batu nire iritzie, alde batetik aipetuten bezala tendentzia de inertzia horiek, ez? Oda, tortzen zaitzu pentsu saltzaia, tortzen zaitzu Nafarroko Gobernuko teknikaria, eta aipetzen dizu, ordenta gehiago ekoiztu, ordenta gehiago idabaziko ezule. Baina ez datu aipatzen ere, ordenta gehiago ekoizten baduzu, behiak arazo gehiago ditula. Ez, azkenean, eta gero, behi gehiago jartzeko, inbertitu behar duzu, kuadra honditzeko, oda, hormigoi gehiago, makinaria gehiago, eta gero, bapatian, atzaipetzen zen piramidala zela, ez? Oda, gero, bapatian prezioak igotzen dira. Ez dakizu zergatik, baina goitik igotzen dizute prezioak. Eta zure esne kostua igotzen da, beraz, diru guti hau jazten duzu, beraz, lan gehiago egin behar duzu. Hoi argi dago, eta baztanen gertatzen da. Non dagoen aldaketa, nik uste dut, hoi da nire iritzia, alde batetik transformazioa, hau da, kaikuk ez dizu gehiago ordaindu behar. Baztanen saiatu ginen esne ekologikoa biltzeko eta ez dago pres. Hau da, nekazariak paus hori ema izan ez gero, ez? Baina ez dago pres esne hori gehiago ordaintzeko. Adibidez, Galizian, Kantabrian eta Asturiasen badago, badaude enpresak eta ordaintzen diete 10 zentimo gehiago eta ongi, hobekixago bizi dire. Orduan, alde batetik, uste dunik, aipetu bezala, beraunaldi aldaketa. Guratxoak lagundu behar dizute aldaketa horretan. Ez, eta nik iruditzen zaiz zaila dela. Gero bertzaldetik, uste dut, hasi beharko zeinule transformatzen. Ez baitago, enpresarik esne hori bildu eta gehiago ordainduko dizunik. Ez? Eta transformatzeko ere behar duzu, gaitasuna, jende atzetik, ez? Ordan, iruditzen zait, nahiko zaila dela aldaketa hori emateko. Nik egin nuen adibidez masterrean aipatzenen hori, ez? Zein darrak dauden paus hori ez emateko, edo ekologikora ez pasatzeko. Ezen, guratxoen edo familia edo belaunaldi aldaketaren presioa, gero lur falta, oda ekologikora pasatzeko lur gehiago behar duzu, eta lur falta zen, eta gero adinaz goiti dagoenez sektorea, jaztuzu gogorik aldaketa hori emateko. Hoi ez ziren eri agertzen zaizkiten aldaketa nagusiak, eta bere garaian egin nuenez, pentsuaren falta, jendeak uste du ekologikora pasatzea dela lehen gaiak aldatzea. Buru aldatu behar da. Eta buru ez pauzu aldatzen ez duzu ezer egiteko hori. Eta Galizian izan dira adibideak. Aldatu, ekologikoan ekoiztu konbentzionalean bezala, eta azkenean ez dira hori atera. Zakite erantzun dizute, baina badira inbeste... Informazioa falta, dudik gabe ere. Bai.
Nire ustez, kontu hauetan guztitan informazioa falta da, baina batez ere imaginazioa falta zaigu. Edo zein gaietan, basogintzan, baserriaren munduan, nik atzo Ibaien errestaurazioa hitz egiten nuen, ez? Eta nire ondorioa da beti, motz gelditzen garela, ez garelako gai imaginatzen beste mundu bat posible dela. Eta adibide bat uste dute askok aituko zen dutela, Artikutzako urtegiaren ustuketa eta bar, hori lehenengoz planteatu genioen Donostiako udalari 2014en, esan ziguten burutik eginda zaudete. Hori ez da posible. Handik 2 urtera, telefonoz deitu ziaten aizu, pentsatzen ari gara ez ote nobe Artikutza ustea. Ez? Eta besterik gabe, imaginatu egin zuten, eta esan zuten, joina, eta zergatik ez. Ja, deustarako balioztuna, eta guazen beste zerbait ematera, ez? Eta hori bezala, iruditzen zait, datozen urtetan izugarrizko eraldaketa eman behar dugula. Atzo aipatzen genuen 9 urte, ez dakite azkenean zen baduzkagun, baina gutxi, ja ez gara ari hamarkadataz baizik eta urtetaz, eta batez ere, falta zaigula imaginatzea beste aukera batzuk badaudela. Dena sartugik gaude, aipatzen zinuen bezala, hori, molde zarretan, eta berdin bakoitza bere lanean, denak gabiltza berdintxu. Eta orduan, egin behar duguna, saiatu pixkat pentsatzen. Beste ze etorkizun izan daiteken, eta horrek, noski, zailtasuna daude, erosona da betiko bideari, betiko arrastori jarraitzea. Baina iruditzen zait, kasu gehienetan, informazioa, diru laguntzak, gauza asko falta dira, baina batez ere falta zaigula imaginatzea, beste etorkizun bat. Bueno, nire oso imaginazioa falta zaigun horrekin. Nik apunte bat, elikadura burujabetza aipatu da, energia burujabetza aipatu da, eta lurgaiak egin duen proposamenai dagokionez, nahi iruditzen zait, basoak badiala ez, gure bizitzaren sostengua bermatze digutenak, eta babestu behar diala, eta espazioak sortu behar diala ez, eta kudeaketarik eza edo alik eta eskuartze gutxien duten eremuak sortu behar diala uste dut. Baina beste alde batetik, iruditzen zait, bai elikadura burujabetzaren logikatik edo basogintzaz pentsatzen ere hasi beharko genukela, ze izugarrizko zorra igea sortzen beste herrialdeekiko, ezta? Guk hemen ikusten dugu basogintza erabat intensibo bat badaukagula, monolaborantzan bideratuta, baina aldi beren, Bielorrusiatikan ari dira aritz pila bat ekartzen ez, eta guk ere ikusten nahi gara bioeraikuntza ere aidala garrantzia hartzen, eraikin nahi dugula material naturalekin, eta nondik aterako ditugu material horiek ez, eta gurak zer gure basoak sakrifikatzea, ez dakik, hemen Espainiako armadarako garai batean egintzean erauzketa izugarriak ez, edo burdingintzarako, edo bestelakotarako, eta uste zor hori ari dela garatzen beste herrialde batzuekiko. Eta elikadura burujabetzaren logikatik ez, guk gurea produzitzeko eskubidea daukagu, baina aldarrikatzen dugu beste herrialdeek ere ala eukitzea eta burujabe izateko eskubidea ez. Orduan, uste planteatzen ditugunen basogintza ereduak ere horrekin presente izan behar duela. Guk gurea sortu bai eta arnazguneak sortu behar ditugu, baina kontutan eduki behar dugu, gero konsumitu nahi bari madeure beste herrialdei ezin diula eskubide hori kendu, eta beraien arnazguneak kendu, orduan horreka hori. Guztiz ados nau, bai, behar dugu beste eredu bat, baina hori da gure lan eremu, ez? Horretarako dauz beste erakunde batzuk oso interesanteak eta, gure eukaliptu, hemen ekoizten den eukaliptu txinara doa. Azkenen bizi gara olako leku baten ez deko zentzuri gabizena egiten. Eta, klaro baietz, nahi badugu txiek egurrekin da, hemengo egurre izan beharko zen, baina beste eredu baten.
Historia da, gaur egun, eta horregatik sortu zen lurgaia, gaur egun, bueno, oindala 20 urte, eredu zen, eta eredu da, Bizkaian 85% dira pinuek. Orduan, klaro, basoak behar ditugu. Ez dugu ikusten, ez dugu ordaintzen, ez dugu, baina basoak behar ditugu. Eta hori izan gure helburue. Gero, beste aldetik, primeran, guretzat izango zen primera, ez egoteko hainbeste pinuek, eta pinuek beharko ditugu betirako. Eukaliptu igual ez, hainbeste ez, baina azkenen papela erabiltzen ditugu, etxiek egiteko gaur egun pinuekin egiten dabe, eta behar ditugu, baina ez olako ereduan. Kaixo, agian, galdera Goienarreko lagunari edo daki edo zeini. Atzo Bartorok esan zigu nola energia hidroelektrikoak oso gutxi ematen dula, eta bedirela eustea errekak eta ibaiak bizi berritzeko. Herriberako lagunak ere esan zigun nola haize errota horiek nola eraldatzen duten, eta zer albo kalteak ekartzen dituzten, hor proiektu bat esaka aldean, herri mailan kendu nahi dana baita, alde batetik energia berriztagarria, baina beste alde batetik morroitza batzuk baitula ikusten da. Ez dakit nola sortzen diren eguzki plakak eta horiek zer gastu duten edo zer. Nire galdera da, zein da benetako energia berdea? Ziklo osoan, zein da benetan? Hemen erraustegiko kogenerazioa ere berde bezala saltzen da, Iberdrolak ere berde bezala saltzen du. Badakigu horiek ezurra direla, baina, genitun beste sorburu batzuk zehazianak, ematezun energia berdea zirela. Orduan, benetan, zein da energia berdea? Hori bat, eta, Goienarreko esperientzia interesgarria gehiago ezagutuz, izenaren ekie, baina bestela beste galdera bat, buruan aspaldetik daukadana da, hemen tokiko eta txikitatik esperientzia poli batzuk ikusi ditugu, eta baini ere aldekoa naiz, txikitatik hasi behar dela. Baina mundu mailan bultzatu dena, baina mundu mailatik herri mailara jetxi dena, Usurbil kasu baita, kotxe elektrikoarena da, ez? Fosilen, karbono entzeko eta hori kotxe elektrikoa ematen du, ikur bat bezala dela, parke guzti aldatu behar da, atzoko notizia da, hemendik 15 urtera Europa mailan ezingo dela gasoil edo gasolinako kotxerik ekoiztu. Eta beste galdera, nola izten da zirkuloa? Nola sortuko da energia elektriko guzti hori dana? Momentu honetan, problema bat daukagu, elektrizitatea garestitzen ari dela. Eta orduan, non sortuko da elektrizitate guzti hori? Elektrikak, petroleoakin baino, oligopolio gehiago da, 4 edo 5 daude Europa mailan. Norra berazteragoaz, ze pasatzen ari da hor? Modelua nola izten da? Ni preocupatzen hau? Nondik noragoaz? Eta modelo elektrikoa gaina, hazkunde modeloa da. Orduan, kotxe elektrikoena zer? Batzuk timo bada. Bi hori. Kaixo, eiderrek itxapa zait, nire Goienarreko naiz, orduan itzien Goienarretik bezala, baina iritzi pertsonal bezala ere bai. Energia berdia, energia berdien nik uste da, zuhaitzak, neguzkia, haizia eta barrez. Gero, plaka solarrak energia berde bezala hartzea, bai. Baina horrek atzetik sekulako material kontsumoa daka, energia kontsumoa daka, plaka solarrak ere ekoizteko petrolioa ere beri berda, materialak ez dakit nondik etorri berdia, orduan, gaur egun energia berdetzat hartzea, baina gero eta gehiago diaitera esateguenak, izatez energia berriztagarri baino, energia berriztagarria kaptatzeko teknologiak, ez? Nik uste hortan ere importantia dela, desberdintzia teknologia zer dan eta energia iturria zer dan. Energia iturria esan daiteke haizia eta ura, eta beste gauza teknologia ibiltze duna hori erabiltzeko. Teknologia hori ez da berriztagarria, plaka solarra gaur egun berziklatzia, berrerabiltzia oso zaila da, 20 urte pasatago ez dakizar, askotan ezin dira erabili, orduan, hor bere zailtasun handia, orduan,
energia berdena, ez dakit, modu simple baten esan nik uste erabiltze ez dana, eta natura ondaun hori ez, hortikan guztia guk izaki bezala erauste den energia horia transformazio bat pasaduna, eta transformazio horre, atzetik handakartzen material eta energia kostuak aina handia dira, ez dala jasangarria, orduan, ez dakit, erantzuten honekin, baina, eta ibilgailu elektrikoan are, gineretik ez gabiltzen beste hor, baina bai nik iritzi pertsonal bezala dela falazia bat. Osea, timo bat edo falazia bat, esatia ibilgailu elektrikoekin konponduko duela ezer, ez? Horrek azken fina ez daka zirkularei dadikan asko, esan desun bezala, materialak ere gaur egungo kotxe baino askoz gehiago kontsumitzen dituzte, osea, lehen gai kritikoak dianak, eta hori ja Europa mailako energian inguruan International Energy Agency, Europa mailako agentziak energia gaia lantzituenak, eta esate goia materialan egoerare kritikoa dela, orduan, ibilgailu elektrikoekin adibidez, ingoan da hori guainek eta okerro jun. Aize errotekin ere bai, plakekin ere bai, orduan, oso zaila da, ez? Eta gero baita ere hidroelektrikoa buruz, eta atzo hori Arturok esatezun bezala, ez? Horrek ere bere alde txarra, bere arrisku aska, eta bai ala da. Konponbide errexoik ez dago, eta goien erretikan ere, horretikan, eta nik uste gaurko eta atzoko jardunaldi hauen izen murura bueltauta, ez? Desaskunea beste bidik ez da hola, desaskunea jute ez balin magea ez deo konponbide errexikan, edo guztiontzako on bat izangoan hori lortuko, orduan, baino, kontraesan azkau eta kontraesan horietan sartzea, behar den energia minimo hori gaur egun dakauna, askoz gutxi esan berko litzakela, ez? Baina hori ere numaitetik ata berkoala, eta hori, kontraesanetan sartuta, hidraulika bidez ingoa. Gero hor, esan baita ere askotan kontu ez dela zer baizik eta nola, ez da hidraulika. Hidraulika erraldoia daue, txikia daue, hor ere, eredu garrantzia jarri bertzaio ez, da goien erretikan ere importantzia ematen zaio ereduai. Eta ereduan ari jaitiraka baita ere, eta hiderreken esan duen bezala, zeinek gestionatzen energia hori. Goien erretikan esate duna baita ere, herritarren eskura jartzea, eta horretikan ere komunitate energetuen gaia hain da garrantzitsua gaur egun, zorrekin nahi da baita ere, herritarrak energian gaineko kontzientzia hori hartzia, gestio hartzia, ekoizpena eta kontsumoa eta bar, ez? Ez da erraixa, lan handia da, baina hori inberkoan gauza bada, ez balin badeo nahi, enpresa handiek eukitzia energian gaineko monopoli hori. Eta hori datozen urtetan oso kritikoa izangoa. Igual pixka luza honen zeka. Bai, azkena oso gustua daude eta oso interesgarria. Baina guandik beste gauzatxo importante bat esan behar dizuet eta gehatze zaigu. Kaixo, ez dakit nola plantatuko deten esan nahi detena. Egon nintzen atzo ere, eta uste Unai Paskualek esan zula nahiko talde homogenoa gehala. Eta galdera da, atzoko informazio guztia, neri oso urruti gelditze zaidana, kontzeptualki diot, baina galdera da, uste dut, oso, leku jakin batetik abiatu gehala hau egiteko, eta nola iritsi informazio guztia hau bai sozialki eta zientifikoagoki, baldintza sozioekonomiko desberdinak, baina gure artean biziren jendeari iristeko. Hau da, uste dut, hau guztia egiteko jakintza bat euki behar degula informazio bat, eta informazio falta dela, baina, informatzeko interesa behar da, eta interesa sortzen da. Orduan, hori, uste dut zaila dela, eta hortan lan hain behar dela, eta adibidez atzoko kontzeptuak, eta zuk ere esan dezuna, lehen, nola, nik, adibidez goien ondo, baina ezakit nola iritsiko den hori beste leku batzutara. Ez baldin bada ulertzen kontzeptua ez da zer den, eta ezakizu zer den hobea, eta ezakit. Edo elikabera buru jabetzan, ez baldin badakazu denborarik hori egiteko, ez zaizu interesatzen. Edo bai, baina beste zerbaitek gehiago interesatuko izu. Eta, zimaz, hori izan, eskerrik asko. Minutu bat, bakarra. Piskat komentatu dana lotze aldera, eta igual Arturo esan daban analitiraka, askotan buru jabe itzan eri asko gustatzen zait, ez? Pertsona bat buru jabe sentitze hori baino gauza politxa horik ez dago.
baina sartzen geranean ja elikadura burujabetza, elikadurak zer behar du, ura eta energia, balgera burujabe energian, balgera burujabe uretan, hor sartzen zaizkit pixka ja inkognita guztiak, ez? Pentsatzea nolabait gizarte bezala azteko geografiari berari, geografiak ematen digun horri ez digula kasurik egiten. Nik izan dezaket mugikor berri bat, erosi berria, badakit nun ekoiztu dan, ze material hartu ditun, ze beste kontinentetatik, eta hortik hasita ez gerala, ez buru jabe ez ezer. Eta orduan gabitzala nolabait tirita jartzen, edo tirita jarri nahian, eta trantsizio ekologikoan kontunekin, iruditzen zaiz hartuko digutela izugarrizko iruzur bat, peaje potolo bat izango duna gainera, diru zergetan, eta nola aterako geran hemendik, ez dakit ze generazioak, baina politxe izango da jakitea nola usten dugun guk planeta hau. Hortaz, ez dakit, gaia oso konplexu iruditzen zait, badakigu botere faktoek zer nahi duten, adibidez, Euskal Herrian oso, autonomia erkidegoan argi dago, ez? 15 urtetara kendu gasolioa, kendu gasolina, baina batzuek esan dute, guk petrolio daukagu eta guk behar dugu hemen ekoiztu. Eta, hor gogoeta zabal bat dago, eta nik uste horra gora ez gara iristen. Eta hor goikoek, handik ez dutela ikusi nahi, edo gutxienez ikusi bai, eta Iberdrola eta ere hasi dira hor, mugimenduak egiten, berdera, ez dakiz zer, niri hor kiratza eta usaina etortzen zaita, zaila gala kontua, argi dago. Bai, zaila da, horregatik gaude hemen da beste mila tokitan, eta, hori da, zaila izanik ere egin behar da, eta Arturok esan du, imaginazioa, beste modu bate imaginatzea lortu behar dugula, eta segurazki behar badela imaginatzea, bestela bazuk planteatu dituzu neinat, kezka guzti horiek badeno ditugu, ez? Eta atento egotea, eta gero eta gehiago jakitea, eta informazioa konpartitzea, eta biltzea, eta egitea, alperrik ez da izango. Ez da mundua salbatuko duen gure buruak, baina alperrik ez da izango. Hori, seguro da. Hemen utziko dugu, plazer bat izan da, nik bereziki eta pentsatze dut beste asko ikasi dugula, baina ez da bukatu, orain inberdezue, kanpora irten 10 minutu, ze gero Eli Pagola eta Manes Pagola datoz saio txiki bat egitea.